Eleberri beltzean besteak beste kritika soziala egiten da eta Amaia Espeldoik gizarteari oso lotuta egonda bere ibilbide osoan. Uste duzu kontent egongo dala orain aldean? Batzuetan kontent da. Batzuetan gozatzen du orainarekin eta batzuetan gozatzen du denbora joan ahala ere. Baina gehienetan arranguratua bezala da, bereziki gauza bortitzak gertatzen direlarik eta 6 novela horietan gauza biziki bortitzak gertatzen dira eta beraz beti badu zer pentsatua, badu zer hausnartua, badu zer kritikatua eta hortako bariatzen ditu nik aipatzen ditudan digresione horiek. Bere egunerokotik ateratzen da pentsamenduz beste mundu batzu fikzioaren baitan. Bizka bat panpina egusiagak bezala ara sortzeko eta ere denbora berean espero dut bere hausnarketek irakurleari hausnartzeko aukera edo posibilitatea emaiten dutela bai. Nauzu ezagutzen, Amaia Espeldoi naiz, detektibe rurala. Badakit norzaren jardetxi zidan Urkullu lehendakariak bezain zur.